Eta zu nor zara? Kaixo, ni etorkizuneko zu naiz, eta aurten kameratoia ez duzula irabaziko esateko etorri naiz. Borduan urtero bezala. Baina ez kezkatu, ni zu laguntzeko etorri naiz. Izan ere, amuarraiak begi bi, 6 eskaiuk 12. Hau dana oso logikoa da, Ea, sartu. Beno, erakutsi da zu orain arte daukazuna. Ze egon zara gaur egiten? Ba begira, tabernatetara joan naiz, eseri naiz, baina ez zait ezer okurritu, ezerrez. Arraioa. Bai, egia esan pixkat blokeatu naiz bai. Eta, azkenan erabaki dut hoberena zela kale irtetzea eta ibiltzen hastea, eta, kamera atera eta irudiak ateratzen hasi naiz. Eta, onde egia esan, soberako materiala ukitzen ez dago txarto, beraz. Dena grabatu dut, egia esan, eta derrigorrez bizitatu behar ziren lekuak ere bai grabatu izan ditut. Eta ez zaizu laburmetrairako ideiarik bururatu? Ba, behira, egia esan portutik nikoala arrainak ikusi ditut uretan. Eta bururatu zait, bagian zozer egin ezakela horrekin. Azken finean, lehiaketaren gaian, arrainak aipatzen dira. Amu arrainak eta ezkailuak. Hori da. Gero arraindegira jute okurritu zait, arrainen bat erosteko horrekin zehozer labatzeko, baina txarrikeria bat zela iruditu zait eta plana bertan bera utzi dut. Lastima, arrainena abia puntu ona zen. Ze abia puntuta ze hosti, tonto bat bezale egona zor bueltak ematen ez da izen bat denpora. Bueno, behintzat, leku ezberdin asko ikusi izan dituzu. Bai, lekuak ikusi izan ditut, baina horietako asko alperrikan. Begira eraikin hori, zertarako grabatu dut nik eskipa. Azkenean konturatu nahi zen neukala zer gehiago egiterik bertan. Eta lekeitio beti kopikutara bidali ostean, kotxera bueltatu naiz eta etxerako bihartu dut. Eta hau guztia, zuk bakarrik egin duzu? Ba, bai, egia esan bai. Eta lekidea etxean geratu da gaixorik zegoelako. Jo, tio, ze putada. Gero kotxea bazter batean uste erabaki dut, haize apur bat hartzearren eta inspirazioa etortzearren, baina, ke ba. Baina hori ez da okerrena izan. Okerrena izan da, derrigorrezko ezaugarriak begiratu danean eta konturatu nahi zenean, ilunabarra derrigorrez sartu behartzela. Karo, ilunabarra oso polita da, baina zeruara bat estalita baldin badago, ez da ezer ikusten. Bueno, ez da inbesterako izango. Itxaron. Ia, eski, honek ez daka inongo zentzurik. Suposatzen da zuzarela nire etorkizuneko ni. Aranta guztiz ere, orain arte ez diezu ezertan lagundu. Eta gainera, ze logika mota dako honek, ez dakit, ez da inongo esplikazio hori kontarako zu, etorkizunetik etorri zara, ze hau. Noski, honek azalpen erabat logiko eta zientifiko bat dauka, eta azalpen hori oraintxe bertan emango dizut. Hasieratik hasiko naiz, begira, kontua da, honek